basoaren arima. Berdin zait, mafka salbatu behar dut. Edo nora begiratuta ere beti ikusten duzu ondia, Mafka. Mafka, basoaren zaindaria. Apirilaren 28an zinemetan. Alderdi politikoak eta hezkuntza eragileak hasi dira iritzia ematen Eusko Jaurlaritzaren Gobernu Kontseiluak onartutako hezkuntzako lege egitasmoaren inguruan eta lehen ondorioa da arrakalak sortu direla iazko apirileko hezkuntza itunean lortutako adostasunean. EAJ, Euskal Herria Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos hiru bat etorri ziren itunean. Orain berriz, Euskal Herria Bilduk esan du bide honean egindako aldaketa funtsezkoak sumatu dituela testuan, zer hobetu badagoela uste duen arren, baina Elkarrekin Podemos hiruk iragarri du osoko zuzenketa aurkeztuko diola egitasmoari. PSEek ere kezkak agertu ditu testuaren inguruan eta horrek hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzen harridura eragin du. Gobernu Kontseiluan sailburu sozialistek ez dutelako ezadostasun nabarmenik agertu Bildarratzen esanetan. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan hezkuntza legea izpide. Aipatu legez, hezkuntza itunean alderdiek lortutako adostasuna kolokan utzi du lege proiektuak. Euskal Herria Bilduk uste du bide honean egindako aldaketak daudela testuan. Elkarrekin Podemos aldiz osoko zuzenketa iragarri du. Bildarratz harriturik agertu da aipatu legez, PSEren kritikak direla medio. Hezkuntza legearen aurre proiektua onartuta Jaurlaritzak Legebiltzarrera bidaliko du lege testuaren tramitazioa hasteko. Orain azken testua ezagututa hezkuntza eragileek, sindikatuek eta alderdiek lehenengo balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurre proiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde, sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez, legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurre proiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berriz salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Labek ordea dioenez, legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek ere euren balorazioa egin dute. PSEek kritikatu du hezkuntza legearen proiektuak ez diela ezarritako helburuei erantzuten. Guretako oso garrantzitsua da, horregatik ez dugu oztopatu lege honen onarpena Gobernu Kontseiluan eta orain parlamentuan Eusko Legebiltzarrean tramitazioarekin uste dugu hori zuzentzeko aukeri edukiko dugu. Elkarrekin Podemosik osoko zuzenketa aurkeztuko dio hezkuntza legearen proiektuari. Eskatzen diogu gobernuari berriz ere lan egitea. Gobernuak erantzunkizuna dauka ona ekartzeko behardan moduko fundamentuzko lege proiektu bat. Hitzarmena errespetatuko duen proiektu bat. Azkenik, EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. Legez gabiltzala diputatuen kongresuak osoko bilkuran onartuko du gaur etxebizitza eskubidearen aldeko lege proiektua, besteak beste gune tentsionatuetan alokairuen prezioa mugatzeko helburua du araudiak. Maiatzaren 28ko foru eta udal hauteskundeen aurre kanpaina betean legea mika politikorako tresna bihurtu da azken egunotan adi. Euskadiko etxebizitza legea, estatu mailako baino aurreratuagoa da hainbat arlotan. Inseguritate juridikoa bukatu da. Orain aukera daukagu, tresna bat daukagu, beste motatako politikak egiteko.
defendatuko dugu beti gure autogobernua. Guretako importantiena da zertarako gaude politikan, zertarako pertsonei zerbitzeko, pertsonei bere bizimodua eta bere bizitza hobetzeko eta ez norekin gauzak aurrera ataratzeko. Bestetik, Gernika Lumoa izango da Espainiako memoria demokratikoaren legeak aurreikusten dituen memoria lekuetatik lehena. Atzo arratsaldean jakinarazi zuen erabakia Felix Bolaños Espainiako presidentetzarako eta memoria demokratikorako ministroak zaioko kanposantuan 1927ko apirilaren 26ko biktimak oroitu aurretik. Gernikako bonbardaketaren 86. urteurrena zen atzo eta sarraski hura gogoratzeko ekitaldia baliatu zuen Bolañosek iragarpena egiteko. Lehenengo biderrez Espainiako gobernuak ministro bat igorri du bonbardaketaren biktimak omentzera. El gobierno de España ha decidido que el primer lugar de memoria que vamos a declarar conforme a la nueva ley de memoria democrática va a ser Gernika. Urrats positiboa da, zalantzarik gabe. Baina, arraroa zirudien, 8 hamarkada baino gehiago eta 55 urte baino gehiago behar izatea demokraziaren garaian lehen urrats hori emateko. Duela 86 urte Gernika bonbardatu zuten, baina Gernika bakarrik ez, herri oso bat, Euskal Herria eta hizkuntza bat eta kultura bat suntsitu nahi izan zuten. Atzozten biltzeko Espainiako Auzitegi Gorena Galder Barbado eta Aitor Zelaia Euskal Herritarren kontrako 4 urteko espetxe zigorra aztertzeko Espainiaren alde eginez gero, epaiaren alde eginez gero barkatu, bi gazteak edonoiz espetxatu ditzakete. Horiek hala egoera salatzeko elkarretaratzeak egin zituzten Gasteizen, Amurrion eta Agurainen ankerkeria stop dinamikak deituta. Talde horrek adierazi du elkartasun sareak ehuntzeko garaia dela eta prozesua ozen salatu eta gizarteratzekoa. Prozesu luze honetan bezala gure bidean berresten gara. Elkartasun sareak ehundu eta egoeraren salaketa jendarteratzen jarraituko dugu. Bi gazte arabarrekiko elkartasun eta babes dinamika honek prozesu bidegabe hau abiatu zenean egin genuen bezala, poliziaren jazarpen politikoak eragindako ankerkeria, Auzitegi Nazionalean epaiketa salbuespenezkoa izatea eta azken 2 urte hauetan bizitza normala egiteko aukerarik ez izatea gogor salatzen du. 2023an gaude eta urteetan Euskal Herrian normalizazio eta bakerako bide bat egin nahian gabiltza. Estatu espainolak ordea tresna eta mekanismo hauek erabiltzen ditu gure herriaren kontra. Horregatik, orain inoiz baino gehiago hurrengo deialdietara adi egon. Eta Auzitegi Gorenaren sententziak dakarrenari erantzuteko deia egiten dugu. Gasteizen kasuan, hurrengo maiatzaren 2an asanblada irekia egingo da Sumendi espazioan, 7. Bertaratzea animatzen zaituztegu. Orain, inoiz baino gehiago, zuekin gaude, ankerkeriari stop! Arlo ekonomikora salto, urtearen hasieran moteldu egin da ekonomiaren hazkundea eta horrekin batera okertu dira lan merkatuaren zenbakiak ere. INE Espainiako Estatistika Institutuaren arabera 2023 urteko lehen hiruhilekoan 126.400 langabe zeuden Euskal Herrian, 2022ko azken hiruhilekoan baino 3.500 langabe gehiago. Langabeziaren hazkundea ordea oso desorekatua izan da. Emakumei egin die kalte
batez ere 78.500 daude lanik gabe, aurreko 3 hilekoan baino 6.500 gehiago. Gizonen artean berriz 58.500 dira langabeak, 3.000 gutxiago. Lurraldeen artean ere desoreka handia ikusi du Ineren biztanleria aktiboaren inkestak. Langabeziak gorakada handia izan du Nafarroan eta apalagoa Bizkaian bera egin du ordea, Gipuzkoan eta Araban, baina aldaketa handiena landunen kopuruan izan da. Ineren arabera 1.174.000 herritar okupatu zeuden urte hasieran hegoaldeko 4 probintzietan 3 hilabete lehenago, baina 13.000 gutxiago. Honekin lan gatazke iso, Inblika hezkuntza zentroak 87 langile kaleratu nahi ditu Bilbon, 90% emakumezkoak dira, eta langile batzordeko 7 kide daude tartean. Enpresak antolakuntza eta ekoizpen arrazoiak argudiatu ditu, lan erregulazioa egiteko. Langileek ordea gezurra dela diote. Modu honetan elak deituta greba mugagabean daude, beharginak erregulazioa bidegabea dela salatzeko. Orain, kaleratzeak hasi ziren aste artean, Bilboko zentroetan orain 97 kaleratzeak egon dira eta atzoia hasi ziren beste zentroetan. Donostiko zentroan, Iruñan eta Valentzian ere. Ez, negoziazioa amaitu zen apirileko 14an, enpresa horrela erabaki zuen eta epaitegira joango gara. Elak eta Galiziako CIG sindikatuak Espainiako sukaldaritza marken hitzarmenaren aurka jarritako salaketaren epaiketa egin zuten atzoko egunez, haren bitartez ostalaritzako hitzarmenak ez die eragingo jatetxe kate handiei. 2021ko lan erreformaz geroztik sektoreko hitzarmen probintzialek dute lehentasuna estatukoen aldean. Horren arabera, Hego Euskal Herriko jatetxe guztietan probintziako itunetan jasotako baldintzak aplikatu behar lituzkete. Baina azaroan sukaldaritza markak sektorea eratu zuten eta hitzarmen propioa erregistratu zuten. Elaren esanetan ez dago justifikaziorik enpresa horien jarduera eta ostalaritzako ohiko jarduera bereizteko. Eskatzen duguna da, hemen lan egiten badozu, hemengo lan baldintzak aplikatzea, eta ez estatu mailako hitzarmen bat sinatuta komisione sujete eta fetikorekin. Ulertzen dugu patronala gure dauena egin da hemengo langileen lan baldintzak prekarizatu alba da gehiago. Elak da zigak, hitzarmen hori inpugnatu egin dugu, epaiketa, audientzia nazionalean eta 4 herrialdetan, Euskal Herriko 4 herrialdetan, kontzentra bat egin dugu. Orduan gure dugune da, hemengo langileen lan baldintzak da bermatzea. Ja, lan erreforman jasotzen dute orduak eta soldatak probintzialak kontrolau itzen dauela, eta ez estatalak. Orduen, hitzarmen probintziala ez aplikatzeko asmatu egin dute hitzarmen barri bat. Gure lan baldintzak ez aplikatzeko. Guk bere momentuan negoziazio mai hori inpugnatu genuen, baina beste sindikatu batzuk ez zuten erabaki bardine hartu. Orduen, euren konplizidadeaz, azkenean sinatu egin zen azaroan hitzarmen estatal hau. Gauza korrela Donostera joko dugu orain, bertan baita Udane Arreo lankidea lurrarekin lotuta iritsi zaizkigun azken berriekin. Azken asteotan hain zuzen ere hizpide izaten ari da Zubietako erraustegia. Azken albistea da 2020an eta 2022an Arkaitzerrekara egin ziren isurketak batera ikertzeko agindu duela Gipuzkoako auzitegiak. Adi honen inguruko xehetasunei. Halaxe da, Gipuzkoako auzitegiak 2020an eta 2022an Zubietako erraustegitik, Donostiako erraustegitik Arkaitzerrekara egindako isurketen artean loturak ikusi ditu eta hori hala 2 ikerketak batzeko agindu du. Goratu behar dugu ikerketa geratuta zegoela iragan azarotik, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta, baina orain auzitegiak agindu du berriro martxan jartzeko eta 2 ikerketak batera egiteko. Bestalde, testuinguru honetan, larunbat honetan,
Errausketaren aurkako mugimenduak deituta, oinezko martxa egingo dute Lasarte horiatik Zubietaraino, erraustegiraino. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitzerrekara egindako isuri kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi, ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toxikoagatik. Testuinguru honetan, larunbatean Lasarte horiatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak behituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11:00. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzailea agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitzerrekan gertatutakoa. Energia berriztagarriei helduz bestalde, Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Zenbaterainoko energia ekoiztuko den azalduko digu Udane Arbeok entzun. Hori da, Nafarroan energia berriztagarrien 34 parkeri baimena eman diote, 17 parke eolikori eta 17 beste 17 eguzki parkeri. Era horretara 1314 megabat ekoiztuko dituzte eta orotara Nafarroan 2757 megabat ekoizteko ahalmena izango du Nafarroa. Gainera parke eolikoen kasuan 3 jada martxan jartzeko baimena eman diote. Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Energia berriztagarrien 34 parke berriri baimenak emanda, 17 parke eoliko eta 17 eguzki parke eraikiko dituzte. Urren ez urren 420 megabat eta 894 megabat ekoiztuko dituztenak. Instalazio horiek 1314 megabateko potentzia izango dute orotara. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. 34 espedienteek Nafarroako gobernuko organo eskudunek emandako ingurumen eta hirigintza bateragarritasuna dute, eta aurretiazko administrazio baimenen jasota daude. Gainera parke eolikoen kasuan 3 martxan jartzeko akta dute jada. Alegia Buñuelen joango den Pestrez parkeak, Kabanillasen eraikiko duten Serralta parkeak eta Orkoiengo parkeak jaso dute martxan jartzeko oniritzia. Aldiz 50 megabat baino gehiago ekoizten dituzten azpiegiturei eta herrialde bat baino gehiago hartzen duten parkei, Espainiako Trantsizio Ekologikoko Ministerioak eman beharko die baimena. Orkoiengo parkean jarri dute azpimarra, izan ere parke esperimentala izango da, enpresa jabeak esperientzia hartzeko etorkizunen Nafarroko energia berriztagarrien ekosistemaren lehiakortasuna hobetzeko. Dena denez da horrelako lehenengo parkea, Alaizkoan ere horrelako beste 6 aerosorgailu daude. Bestalde Korraldel Molino bat izeneko parkea hibridoa izango dela azpimarratu dute, energia eoliko eta eguzki energia batuko baitituzte. Era horretara elektrizitate gehiago sortuko du parkeak. Orain artekoei 34 energia parke hauek batuta, 2757 megabat ekoizteko ahalmena izango du Nafarroak, eguzki panel eta aerosorgailuekin.
Udan Arrori eskerrak gaiok gure ganatzarren eta orain Gipuzkoatik Arabara egingo dugun, izan ere erretretarekin gaur iluntzan piztuko da festa Gasteizen eta ordu txikietara arte iraungo du danborradak ondoren. Bihar tradizioak hala agindutan, San Prudentzio zaindariaren egun ospatuko duten Armentiako zelaietan meza aurrentzako jolasak, herri kirolak eta beste izango dira. Nerea Garcia. San Prudentzio Arabako lurraldearen zaindaria da eta ohorezko jaiak apirilaren 27an hasten dira, hots jaiegunaren bezperan. Egun horretan, arratsaldean probintzia plazan danborradaren erretreta izaten da. Danborrak, majoreteak eta kantinerak biltzen dira eta plaza girotzen dute. 2019an, Jose Maria Bastidak danborrada zuzendaria izateari utzi zion eta Leire Betolatzak hartu zuen lekukoa. Bueno, pues ez beteta, ez? Berri hori izan zen niretzat, alaitasun betetaz sentitu nintzen, eta emakumea izateari, nin beti esaten dut naturala hartu nuela, ez? Azkenean prozesu naturala izan da, danborradan ez dakizen bat urte daramat parte hartzen, eta azkenekoa izan da danbor nagusia izatea, ez? Eta lehenengo emakumea naiz, baina, bueno, erreferentea bezalakoa, emakumeak erreferente bezala ikusten banaute, ondo, hobeto, emakumeak behar ditugu erreferenteak. Eta hartzen banaute erreferente bezala, oso ondo. Bueno, ni hasi nintzen, danborrada txikikoen, eta nire aitak elkarte batean zegoen, nire aitona baita, eta esan zidaten, nahi alduzu parte hartu danborrada, eta hasi nintzen horrela, Apirilaren 28an berriz, erromeria egiten da Armentiako zelaietan. Jai giroa maiatzaren batera arte luzatzen da. Egun horretan, estibalizko santutegira igotzen da. Santutegian patata tortilla lehiaketa, Euskal Herriko kirolak eta urrezkoa eta dantza txapelketak antolatzen dira. Danborrada hunkigarria izan zen, ez? Azkenean, emozioz beteriko eguna izan zen, berriro aurpegiak ikustea, beste jendearekin topagunea izan zen, ez? Ez dakit, azkenean 2 urte pasa ziren, entzegurik gabe, hemen plazan egon gabe, jo gabe, abestiak entzun gabe, izan zen hunkigarria. Bueno, 250 pertsona edo ateratzen gara danborradan, gutxi gora bera, Baina maite dugunok San Prudentzio jaia, Armentiako erromeria edo danborrada, da gure data seinalatua, ez? Garrantzitsuena. Bizitzen dugu, urtero gure jaia San Prudentzio bizitzeko, ez? Ordea pantaien aurrean bestelako zita dugu gaurkoan ere ostegunero legez. Musika zuzenan saioko aurkezlea Koldo Otamendi dugu kameraren beste aldean. Eguerdion. Eguerdion, Karol. Tira, hasteko konta iguzu, Koldo, ze musika proiektu dugu gaurko saioko protagonista? Gaur gauean musika zuzenean telebista saioan Beniz egitasmoa ezagutuko dugu, Beñat Goitia musikariak martxan jarritako egitasmo berri bat. Eta zein ibilbide egin du horixe orain artean Beñat Goitiak? Ni urteak atzera ezagutu nuen Beñat Goitia, esan daiteke bea Montauk taldeko kidea zela, Gasteizen sortutako talde bat, musikalki pop giroetara bideratua zeon banda, eta ere baziren elektronika zertzelera batzuk, ez? Talde hori amaitu zen, desegin zen, eta Beñatek bere etxean jarraitu zuen kantuak egiten, bertiz ere bideratuta gero eremu elektronikora, eta hortik sortzen da Beniz egitasmoa, duela 2 urte, pandemia bete-betean. Beraz, azken lan hau, proposatzen da azken lan honek horretaz aparte bestelako berririk badakar edo jarraitzen dio estilo horri? Esan dezakegu, Montauen gauz batzuk badirela, adibidez dauden musika geruzak, kapak, atmosferak, ritmo horiek jorratu izan zituen Montauken,
bea zen taldeko sortzaile nagusia zentzu horretan, baina era berean honakoan baira bestelako elementu batzuk, ez? Esaterako bera bakarka taularatzen da Beniz egitasmoan, kantuak berak egin ditu bere etxean, ahotsak landu eta ahotsetan adibidez kriston lana dago, oso eremu ezberdinak ukutzen ditu kantu guztietan zehar, eta esan daiteke hala nola Benizeren eta Montauen artean giro elektronikoak gora egin dutela. Eta kasu honetan kolaborazio interesgarriak jasotzen ditu lanak, ezta? Bai, 3 kolaborazio ditu lan honek, lehenengo biak berak aitortzen dugu elkarrizketan, egin dioen elkarrizketan kapritxo bat izan direla beraentzako, eta oso abeslari mitikoak dira Euskal Herriko musika panoraman, alde batetik Gari dago, ertzainaken abeslari nagusia eta Gari egitasmoren burua, eta bestetik Ruper Ordorika, ez beraentzako bi referente nagusi Euskal musika gintzan, eta egia esan ondo uztartzen dute berak planteatutako kantuetan. Eta 3. kolaborazioa J. Martina taldarena da, ahotsetan ere, eta bertan sumatu daiteke gaur egun datorren mugimendu berri baten edo musika hildo berri baten tendentzia hori ezer. Orduan uztartitu alde batetik bere hastapeneko eraginak, bai Ruper eta bai Gari, eta bai gaur egun egiten ari diren musika berri bat J. Martinaren bidez. Dagoeneko gainera ez, bukatze aldera koldo badabil edo pare bat aurkezpen egin ditu lanarenak, nolakoak ari dira izaten eta nun ikusi halko dugu aurki? Bai, lehenengo emanaldia, odara hilabete bat inguru egin zuen Gernikako Lekuen Festival ederrean, hori izan zen bere debutekoa, eta gero Bilboko BBK aretoan ere aritu zen bere disko aurkezten. Larun bat honetan, Gasteizko Jimila zaretoan ikusteko aukera izango da, oso formatu berezian, ez da kontzertua izango betiko areto handi horretan, baizik eta goiko pisuan dagoen musika elektronikoa bideratutako areto horretan, formatu txikiago batean, eta bertan entzungo dira Benize diskoan garbatutako kantu hauek. Ondo da, Koldo, informazio honekin zain gara gaueko 10:00 musika zuzenean saioaren gaurko atala ikusteko irrikaz, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Eta honekin iritsi gara gurean gaur magazinaren lehenbiziko atalaren bukaerara. Gaurkoan Bea Seber naizen elkarteko bozeramaila izango dugu elkarrizketatu nagusi, beraz ez zaitezte urtik joan laster baikara bueltan. Bentura dut izena, abizenik ez zaizki batero gustatzen, beti aitaren abizenak direlako, orduan Bentura badaukat sorte handi bat izen honekin eta Benturarekin nahiko. Sortu, jaio nintzen hemen Iruñean, Errotxapea auzoan, Txantrean bizi naiz, eta nik uste txikitatik hori gustatzen zitzaidan antzerkia egitea, bestea, idaztea, hitza izan zen hasieratik nire baliabide politena edo indartsuena. Ni Oier Zúñiga naiz, iruindarra, eta antzerkiaren munduan eta irudien munduan ibiltzen naiz ez bi mundu horietan. Esan dezagun, antzerkia, aktore, ikusentzunezkoetan eta marrazten eta pinturan eta eremu horietan. Ez zaite Ez dakite non gauden Ezkutatu gaitezen Etxe horretzak
12:30 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen dugu gonbiatu nagusi gisa Bea Seber, naizen elkarteko bozeramailea, ondo etorri gurera. Eta hasteko aipatza daukat nola gabiltzan ikusten zinematatik urtetzen jendea unkituta, 20.000 espezies de abejas ikusi eta gero, hasteko tokatzen zaitzuen parteagatik zorionak, zuri ere, eta naizeni. Eta bestetik konta iguzu ez, nolakoa izan da esperientzia hau, edo nolakoa izaten ari da gainera ez, halako harreradun filmaten parte izatea. Begira, hasieratik duela 5 urte izan zela, Esti Urresola hurbildu zenean, zuzendaria hurbildu zenean elkartera, gu sumatu genuen berak erakutsi zigun aurretik egindako lan bat, eta sumatu genuen sentsibilitate handia zeukala, eta agian aukera ona izango zela gure realitatea ikustarazteko. Orduan, ateak zabaldu genizkion, eta familiaekin egon zan, gure urteo guzti hauetan gure elkarteko zenbait familiekin egon da harremanetan. Orduan, aurrikusita genuen gidoia, kastinean ere lagundu genuen, eta gero, emaitzak merezi du, eta, gu nolabait sentitzen dugu ikuslegoari gure realitatea erakusteko modu bat dela. Gu benetan familietan bizi izan duguna. Azken finean, onartzen dugun familiek ere aurretik ukatu izan dugu. Denek, ez? Inork ez du lehendabizikoan esatena, ze ondoa, ze posa, ala, aurrera, ez? Orduan, hori bizitzeko eta ulertzeko oso aukera ona da pelikula eta oso ondo islatu du Estik. Nolako garrantzia dauka ez, halako elkarlan batetik abiatuta egiteak ez, gero zu ere badakit presente izan zarela grabaketeetan, hala ere, Sofia Otero artista bikaina daukagu, esan izan duzu ere ez, beste munduko laguntzarik ez duela behar izan. Bai, Sofiaren aitzela izan zen, ez? Gogoratzen dut lehendabiziko filmazio egunetan agertu zirela estena nahiko potenteak eta pizkat beldur horrekin geunden, baina zelako kapazitatea daukan pertsona eta pertsonajea ezberdintzeko eta ze ondo islatu duen hori dena, ez? Eta nolako importantzia dauka zuentzako ez, halako lanek argia ikustea, batez ere, agian bisibilitatearen gainetik, eta jendeak askotan ez du ezagutzen ez, edo transizioan ez, den aur baten esperientzia nolakoa izan daitekeen, familiena baita ere, eta ez, ekosistema horretan parte hartzen duen guztiak. Bai, begira, ez da nahita izan eta kasualitatez une honetan atera da filma eta justo une honetan bere biziko garrantzia dauka. Nolabait hasieran 2015 urtean sortu zen gure elkartea, 2013an Krisalis estatu mailan, lehendabiziko urte horietan ez jakintasun handia zegoen, baina jarrera positiboa, ezagutzeko gogoa, ulertzeko gogoa, baina azken 2 urte hauetan sortu da halako mugimendu bat, atzera pausoak emoten ari garela, ikusten ari gara, eta orduan, une honetan, bere biziko garrantzia hartzen du honek, lehengoan familia, pertsona gorren elkarte batean itzalia emoten ari ginela, hurbildu zitzaigun ama bat esan ez bai, niri ikerketak eta hau dana oso ondo, baina nik ikusten baldin badut norbait, modu batean zoriontsua dela eta bestean ez, nik ez dut azalpen gehiagorik behar. Hori da, pixkat, islatzen dana film honetan, ez? Egia da, justo aferarekin lotuta azken urteetan gauza asko ikusi ditu, eta hor beste ez da prentsatik translegea bezala aipatzen duguna, ez? Zer sentsazio gaurko, ez, gaur egun horri begira? Begira, iskanbila itzela sortu dela, egia esan LGTBI lege bat da, 82 uste dut artikulo direla, eta hortik 10 inguru transexualitateari buruzkoa dira. Orduan, kriston iskanbila sortu da, berez, halako aldaketa handiri, erregistro mailan eta ekarri du aldaketa, baina halako aldaketa handirik ekarri ez duen lege baterako. Orduan, nahiko argi ikusten da, hor beste interes batzuk daudela atzetik, ez? Eta guk ikusi dugu zelan horrek eragina eduki duen bizitza errealetan. Hau da, azken urte hauetan legearen inguruan sortutako iskanbilarekin, zenbait jarrera, seguro ni jende hori beti egon da hor, ez? Baina, nolabaiteko babesa sentitu dute eta aurrera egin dute, orduan igo egin dira bullying kasuak, inkluso aurretik transitoa arazorik gabe egindako aurrek orain arazoak izaten hasi direla, pintadak institutuan izen abizenekin, jipoiak, eki dugu
violentzia fisikoa bai gehiago, alako egoera emon da, modu interesatu batean emondalako berez alako transcendentzia ez daukan debate bat edo eztabaida bat, ibilbide guzti honetan beste hainbat aurrerapen egin dira eta ez da arazorik egon, orduan, Ez beraz, ez da kontuan hartu izan une batean ere, zer nolako ondorioak izan ditzaken, alako ikamika bat sortzeak eta azkenean interes politikora mugatu egiten da eta esaterako ez aurrek alakoetan ez dute zer ikusirik ez da horretan. Hori da, alako giroa sortu da, maila politikoan, ez dakit botere gehiago, botere interesak direla eta horrek ondorio zuzenak ditu bizitza errealetan. Eta ikusi ditugu aurretan. 14 urteko aur bati jipoi bat emotea eta hurrengo hilabetean beste bat emotea horrek atzean dauka zer diskurso bat, Orduan, kontuz ibili behar dugu alako gezurrak iristen zaizkigunean, pizkat kritikoak izan, eta batez ere ez biderkatzea, gero horrek baditu bere ondorioak. Eta gaina, konturatu behar gara, hausnarketa eginez eta pizkat estatu batuetara begiratuz, zelan sartzen ari diren transexualitatearen bidetik, ez ezagutza handiagoa delako eta errezagoa delako hortik sartzea, eskubideen murrizketara, Gero LGTBI eskubideak datoz, gero emakumeenak eta hortik datoz, Eta estatu batuetan jazidea emakumeen kontuarekin, Hain emakumeak gizonak zaintzera dedikatu behar direla, eta elkarteak sortu dira, eta pixkanaka hortik sartzen nahi dira, eta konturatu gabe, irezten badugu, alako atzera pausoak emango ditugu hartu gabe. Gainera, legearekin berarekin lotutako bulo ez ere aritu izan zinen, hortik ze hausnarketa edo eztabaida horretatik ze hausnarketa nabarmenduko zenuke? Batez ere, paralelismoak sortzea oso erraza dela. Alako gezurrak sortu izan dira ere beste lege batzuk aurrera atera izan direnean. Bastakit sexu bereko pertsonen arteko eskontzena, edo abortuarena, edo inkluso dibortzioarena, eskubideak lortzea ez dizkio eskubideak beste inorik entzen, eta hori ere ikusi aldugu arrazakeriaren kontuan, matxismoaren kontuan, gizartearentzat onuragarria dela beti eskubideak zabaltzea, bestela ze gizarte eredu nahi dugu. Orduan, pertsona transexualak beti egon dira hor, beti egongo dira, eta hemen eztabaidan dagoena da, ea eskubideak izan aldituzten ala ez, ze gizarte mota nahi dugu guk. Eta orduan, gure beldurrak pixka bat usatzeko begiratu aldugu, adibidez, Argentinara 2012 urtetik badaukatea alako legea. Ez da ezer gertatu. Hemen 2012tik ere badakagu Euskal Autonomia Erkidegoan eta aurretik bageneukan Nafarroan translegea, baina gero ordezkatu zen 17an LGTBI legearen ordez. Eta hor, hainbat eskubide zeuden onartuta, autodeterminazio onartuta dago, ez da ezer gertatu. Orduan, nik askotan ikusten dut pertsona eskertiarrekin bezala, bakean utzi genituenean arazoa amaituta, ez lotu besoa atzean, ez dakiz zer. Hemen berdin, bakean usten baditugu, hemen ez dago arazorik inorentzat. Ez dala ere, legea bera bina aprobatuta atzera pausu ez ere hitz eginda, ez? Zintzuk dira atzera pausu horiek oraindik ez dakit setu edo enteratu ez denarentzat? Begira, legeak arautzen du erregistroan izena eta sexua aipamena aldatu ahal izateko eskubidea, ez? Gu Euskal Autonomia Erkidegoan zehazkin badaukagu 2015 dekretu bat eskuduntza dugun arlo guztietan aldatza albideratzen duena, baina Madrilen menpe dagoena geratzen zaigu, ez? Erregistroan aldatuta, gero nanagiria, familia liburua eta pasaportea bereziki. Orduan, hori arautzen du legeak bereziki, eta zenbait gauzetan aurrera pausua suposatu izan du, alde batetik, hormonatzeko bete beharrak kentzen duelako. Orain arte, bai ala bai, 2 urteko tratamendu medikoa hartu behar zen. Naiz eta zu nahi ez, dokumentazioa aldatu nahi baduzu hormonatu behar zara. Eta beste alde batetik, aurkeztu behar zela genero disforia txosten bat, txosten psikiatriko bat, baina nazioarteko osasun erakundeak esan zuen osasun mundu erakundeak. Esan zuen 2018an ez zela buruko gaitza. Orduan, zelan aurkeztuko duzu, existitzen ez den gaitz baten informe edo txostena, ez? Orduan, bete behar bi horiek kentzeak aurrera pausua
suposatu du zalantzarik gabe eta oso garrantzitsua. Bestalde batetik 18 urtetan zegoen epea jarrita 14 pasada, 14-16 tarte horretan gurasoen baimenez, ez? Orduan, horrek ere aurrera pausua suposatu du. 12-14 tartean epaileak erabakiko du. Ea, eskubidea dakasun, zure dokumentazioa zuzarena islatzeko. Azken finean, horretaz ari gara. Eta hori, orain arte geneukana, horrela zen bebai. Baina zein da etzera pausua, 12 urtetik behera, izena baino ezin izango duzuela aldatu. Eta orain arte, lortzen ari ginen, epailearen arabera, sexu aipamena ere aldatzea. Nik uste dut, ideia honen atzetik dauela alako ez dakit zeozer magikoa, ez? Dokumentu batean zeozer jartzen badizute, zu bihurtuko zarela gauza bat edo bestea. Azken finean, neska bat, ane bada, ane izango da, naiz eta bere agirian jarri gizonezkoa dela. Orduan, eskubide hori gure dokumentazioak islatzea, gure izena eta gure sexu aipamena, beste eztabaida bat izango litzateke zergaitik nan agirian agertu behar den sexu aipamena. Baina, bueno, hori beste baterako etxiko dugu. Eskubide hori beste guztiek baldin badaukate, gure aurrek ere eskubide hori eduki beharko lukete. Eta ez, adibidez, orain, 3, 4, 5 urtekin transitua egiten ari diren aurrek itxaron behar izatea 12 urtera, ea suertearekin epaileak baiezko ematen dien. Bestela, 14 urtera arte, bueno. Da nola uler daiteke, ez? Hori esan duzu lortzen ari zinetela, ez? Adintarte horretan aurrera pausu garrantzitsuak ematea, badira hainbat elkarte, ez? Horretan lanean eta horiei bizkar ematea edo gomendioak ez entzutea? Bai, begira, kontua da, guk hasieran sortu genuela estatu mailan berdintasun ministeriarekin lanerako mahai bat, ez? Translegearen zirriborroa egiteko. Eta beste bat zegoen LGTB legearentzat. Baina, PSOEk nahi izan zuelako, translegea eta LGTB legea ez ziren gobernu akordioan adostu bezala aparte atera, baizik eta LGTBI lege bat atera zen, eta gu garatutako lege horretatik, 53 folio horietatik, 3 folio sartu ziren LGTBI legean. Orduan, oso gauza gutxi sartu dira, eta horietan ere, PSOEk trabak jarri zizkigun, eta azkenean hori baino zen lortu. Orduan, entzun hasiera batean, horre hainbat kolektibo geunden eta entzun ziguten, baina gero, oztopo horiek izan genituen, eta zen izan genuen aurrera atera. Datu errepatuta, ez gero seago ere ez hartuko gara, ez nola zuek 8 bat familia hasi zineten, ez, eta gero pila bat handitu den, beraz, datu errepatuta Euskal Herrian, ez, zenbat aurra aurkitzen dira lako prozesuan murgilduta. Begira, hori, esan duzun bezala, 2015ko martxoan 8 ginen. Une honetan 300, baina kontuan izan behar da beste hainbat pasa izan direla gure elkartetik, eta beste alde batetik lortutako aurrerapenei esker, hainbat familiek aurrera egin aldutela edo transitoak egin aldituztela elkartean sartu gabe. Gero bestalde baditugu, beste batzuk gizarte zerbitzuetatik iristen zaizkigunak, edo kontsultak egiten dituztenak, eta hau da, askoz gehiago gara, ez? Denak ez gaude elkartean askoz gehiago gara. Batzuetan esatu dute moda bat dela, ez? Nik beti jartzen dut konparazio berdina, lehen ez zegoen tratu txarrik, emakumeen, ez? Eta bapatean, moda bat da, zen badago, lehen ez zegoen homosexuali. Bapatean, ez, moda bat ez, zuk mai gainean jartzen baldin baduzu realitate bat, gero eta jende gehiagok identifikatu dezake, eta gero eta bide gehiago dituzte aldarrikatzeko, eta, esan bezala mai gainean jartzeko, ez? Orduan, aur asko daude egoera honetan, eta oraindik ez dira den agertu, ez? Askotan erabiltzen da, gure aurka egiteko modu bat bezala, zatea, lehen begira ze gutxi ziren, eta orain biderkatu egin dira noski, eta jarraituko dugu, oraindik ez gara 1% iritsi, eta jarraituko dugu, agertu arte danak, eta erregistroan islatuko da, uste dela 0,025 edalako zerbait, 6.000 eta piku pertsonak datuak aldatutakoak askoz gehiago izango dira, noski, jende asko dago hor urratxoiek emon gabe. Onartzea da lehen biziko pausoar, eta esan dituzun guztiak aintzat hartuta, ez, datozen urtei begira zer da gehien, edo zen neurri da gehien botatzen duzuena faltan, edo zein pausu ikusten duzu, ez, beharrezkoa dela epe labur batean ematea. Guretzako, araudi mailan
esan dezakegu lege, protokolo eta arau onak ditugula. Guretzako garrantzitsuena da gizartearen begirada aldatzea. Azken finean, legeek ere zentzu pedagogikoa ere badute, ez? Pizkat begirada hori aldatzea, eman ditugun atzera pausu hauei buelta emotea, ez? Bide horretatik ez jarraitzea, eta pizkat aniztasuna balore bezala ikustea. Azken finean guk borrokatu behar dugu adibidez, gure seme-alabeekin euren gorputza ona hartzea, bla, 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 baina hemen eta orain bizi dira. Eta oso violentzia struktural handia dago euren gorputzekiko, orduan hor behar dugu gizarte gozoago bat aniztasunarekin eta positiboagoa zentzu horretan, gainera ulertuta danontzako dena onuragarria. Gu ere autentikoagoak izango garela alako gizarte batean, ez? Orduan, begirada hori aldatzea. Adibidez egin dugun azken ekintza izan da, biziposarekin bideoklipa atera dugu eta fokalizatu nahi izan dugu gure nerabeetan, zergaitik. Ligatzerako orduan euren gorputzak ere desiragarria direlako, maitagarria direlako, eta horretaz egin dugu bideoklipa, ez? Eta letra oso polita da zentzu horretan, ez? Pentsagarria naiz, eta sakildun neska naiz, eta pentsagarria naiz, maitagarria naiz, bebai. Uste dugu hor ere matxismoa gaina egertzen dela, zailena hemen dela sakildun neska heterosexuala izatea, eta orduan gizartearen begirada orokorrean aniztasunarekiko, gorputzekiko, eta hori dana aldatzea da falta zaiguna. Bintzat, horretan lanean badago indar handia, eta aipatu duzu, ez? Aipatu dugu lehen nola 8 urte bete dituzuen, orain gutxi ospatu duzu, hor bideoklipa aipatu duzu, ez? Nola ospatu duzu edo hobeto azaltzerik baduzu? Begira, gauza bat gertatzen nahi zaigu, ona dela eta txarra aldi berean, eta gero eta gehiago gara, baina gero eta implikazio gutxiago, ze jendeak ja ez du behar hainbeste borroka egitea. Orduan, badaude batzuk oraindik oso gaizki daudenak, eta laguntza behar dutela, testuinguruak zelan aldatzen dituen bizitzak, irakasle bat edo bestea izatea, gelakide batzuk edo besteak izatea, etxean jasotako erantzuna, zelan baldintzatzen duen beste zure ingurukoen bizitza bezalakoa izatea, edo ez, orduan gu beti izaten dugu aurra hauei ez zaie ez gertatzen, baina gertaraztea egiten diegu, ez? Orduan, gu jarraitzen dugu lanean eta espero dugu egunen batean desagertzea. Hori da, bai ez. Eta gainera haurtzaroko transexualitateri buruz ez zegoen ezagutza handirik, ez? Zentzu horretan, nolako balorazioa egin duzu agian Euskal Herri mailan, ez? Izeneke, badu ospe handia, eta lehen ere momentu ematen aipatu gu, ez? Nola, lehen etzen erreparatu ere egiten gai hau, eta ez? Familian eta agian etxean geratzen zen zerbait zen. Bai, begira, nik uste 2013an agertu zen estatu mailan lehendabiziko transexualitatea eta haurtzaroa, aldi berean, bai familiak elkartu zelako, baita lehenengoz Kanal Surren agertu zelako saio batean. Garai horretan, oraindik ezen ez da pentsagarria. Transexualitatea lotzen zen pertsona helduekin, nolabait ez dakit bizimodu batekin edo buruko gaitz batekin, baina pertsona horiek haurtzaroa izan zuten. Orduan, lehendabiziko familiak agertzen hasten direnean, jendearentzat zer berria da, eta ulertzeko zaila, baina jarrera ona ikusten zen, jarrera ona, Orain, zentzu horretan, igual lehen ere aurre egon direna, baina, oldartu egin direna, entzuten ditugu gehiago. Baina, azken finean, egon beti egon dela, baina ezin izan dugu identifikatu, Nire semeak oso argi izaten dut, norbaiten transituari buruz galdetzeakoan esaten du, eta honi noiz sinestu zioten. Egon gara. Baina, ez duzu ikusten jakin, guk beti jartzen dugu pisu asko begiradan. Pertsona horiek badira direnak, ikusi behar ditugu. Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa bea, mila esker gaur gurekin izate arren indar horrekin jarraitu. Eta orain jarraian solasaldiarekin bueltatuko gara. Ez dakite non gauden, ezkutatu gaitezen. Etxe horretzak gau hontan ez dut lo egingo.
champaña. Zuri beltzeko zu, onartu ezazu, iragana ez da oraina. Gu, berriak garen gu, gurea nahi dugu, asmo berrien garaia. Zuri beltzeko zu, onartu ezazu, iragana ez da oraina. Gu, berriak garen gu, gurea nahi dugu, asmo berrien garaia. Intxaurrak eta txampaina. Legezarren aurretik iesean, belaunaldi osoan ora ezean. Tradizio ohituren babesean, garen hori gaurkotu beharrean. Ez mirestu antzina izan ginena, zaindu zazu maitatu egun garena. Ez mirestu antzina izan ginena, nostalgiaz berpizten hiri dena, dena. Jainkoak zu hartu du, arantzazuko zerua, beltzaz tindatu da. Jainkoak zu hartu du, gure herriko zerua, argiz berpiztu da. Bentura dut izena, abizenik ez zaizki bat ere gustatzen, beti aitaren abizenak direlako, orduan Bentura badaukat sorte handi bat izen honekin eta Benturarekin nahiko. Sortu, jaio nintzen hemen Iruñean, Errotxapea auzoan, Txantrean bizi naiz, eta nik uste txikitatik hori gustatzen zitzaidan antzerkia egitea, bestea, idaztea, hitza izan zen hasieratik nire baliabide politena edo indartsuena. Ni Oier Zúñiga naiz, iruindarra, eta antzerkiaren munduan eta irudien munduan ibiltzen naiz ez, bi mundu horietan.
esan dezagun, antzerkia, aktore, ikusentzunezkoetan, eta marrazten, eta pinturan, eta eremu horietan. Etzaite. Eraitsitako eraikinek, metrailatutako erraiek, bortxatutako emakumeek, erbesteratutako umeek, aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderak aiziren pertsonek, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Neharrizko hormen, azpian urteratuen, markadetako isiltasunak diosku, ozen, begiak mutu dirauela, azaleratu behar dela, lau haizetara edatzea geure lana dela. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela.
Ordu bata iritsi dela heldu zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut albo banatan, Zurine Rodriguez eta Ibon Meñika ondo etorri. Eta hasteko hezkuntza legea hitz egiten hasiko gara, ez? Ja orain dela urte bete hasi zen arrabotsa, bi greba tarteko, badaukagu bideo batez behin proiektua onartuta zelako erreakzioak sortu diren eta helduko digu. Hezkuntza legearen aurre proiektua onartuta Jaurlaritzak Legebiltzarrera bidaliko du lege testuaren tramitazioa hasteko. Orain azken testua ezagututa hezkuntza eragileek, sindikatuek eta alderdiek lehenengo balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez aurre proiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde, sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez, legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurre proiektuaren aurka azaldu da, eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berriz salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek ere euren balorazioa egin dute. PSEek kritikatu du hezkuntza legearen proiektuak ez diela ezarritako helburuei erantzuten. Guretako oso garrantzitsua da, horregatik ez dugu oztopatu lege honen onarpena gobernu kontseiluan eta orain parlamentuan Eusko Legebiltzarrean tramitazioarekin uste dugu hori zuzentzeko aukeri edukiko dugu. Elkarrekin Podemosiu osoko zuzenketa aurkeztuko dio hezkuntza legearen proiektuari. Eskatzen diogu gobernuari berriz ere lan egitea. Gobernuak erantzunkizuna dauka ona ekartzeko behardan moduko fundamentuzko lege proiektu bat. Hitzarmena errespetatuko duen proiektu bat. Azkenik, EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. Orain artekoa kolokan jarri du azkenan onartu den lege proiektuak, eta ikusten biltza hor besteak beste, esaterako alderdi politiko dagokienez, bakoitzak adierazpen oso ezberdinak eman ditu. Bai, nik uste oso komplexua dela gaia, ez da edozein legea, lege guztiak importanteak dira, baina hezkuntza legea, nire ustez, biziki garrantzitsua da, ez? Asko dagoelako jokoan, nik uste hiru klabe dituela, edo hiru klabe kudeatzen dituela, bada segregazioaren kontua, badaukagulako Euskal Herrian, EAen kasu honetan izugarrizko arazoa segregazioarekin, horri heldu behar dio legea, bestetik hezkuntza ereduari, alegia publiko eta kontzertatuaren arteko oreka hori nola bilatu, eta eredugarren bat, eta niri honet momentu honetan izugarrik eskatzen hauena, uste dudalako justuki, debate politikoa ara jundala, eta da euskararen kontua, eta hori nola kudeatzen dugu. Horregatik, biziki sensiblea delako lege hau, legea baino lehen paktu bat ahalbidetzea saiatu zen, eta zentzan horren helburua, alderritik haratago hezkuntza komunitatearekin itun bat adostea. Hezkuntza komunitatea zer da? Dira sindikatuak, dira eskola publikoa, da ikastola, dira kristau eskolak, dira plataformak, eta momentu honetan, legea daukegu, eta orain alderdi politikoetek atzen zaie, baina hau baino lehen ituna geneukan. Eta itun horretan nortzuk zeuden bakarrik? Alderriak, alegia ezen benetako itun bat. Helburua, nik esango nuke, lege hau berez ja, hilda jaiotzen dela. Demokratikoki eta partaertzaileaki begiratuta, ordu niretzat hau da lehenengo titularra. Eta orain bai, sakondu dezakegu gobernuak ekarri duen planteamendu horren edukian, baina planteamendu hori biziki parte hartzailea ez da, eta nik uste dut dela lehenengo titularra. Ez da egite zuk kuskusatzeko astirik izan duzun. Bai, onartu dut gaur ez doa izan asti askorik, lehen komentatu duten moduen, baina, igual refleksio orokor batzuk eta zuri nioen alilotik. Batetik, badago beste elementu bat,
eta da oso lotua dagoena eta gaur egun edozer gaia edo edozer gauza dagoenean nahiko testuinguru elektoral baitan kokatu behar dugula, ez? Eta ikusi ditugu baitera adierazpen batzuek nahiko logiko horretan kokatua daudenak, ez? Agian emai baten bueltan adierazpen batzuk edo lanketa bat eta adostasun batzuk egin, eta gero publikoki norbera bere sektoreari zer helarazi nahi dion eta batez ere ze logikan plantatu nahi duenen inguruan, ez? Bueno, ni adibidez heltzen dotzete zuinek aipatu dionari eta hain garrantzitsua dan gai bat eta legedi bat edo ez dakit ez, egiturazko elementu bati alboratu beharko nioke horrelako elementuak, ez? Hori nik uste dut reflexioa, zoritzarrez reflexioa da. Esan beharko litzateke gauza, ez? Hortik aurrera eki beharrekoa, baina uste dut reflexio bat ere badala. Bigarrenik, niretzako behintzat, eta uste dut hemen, uste dut gaina biok, uste dut egon ginera baita hor ninguran hitz egin izan dugula gaiaz, eta nire iruditzen jazte badaudela, ez dakit, interpretatzeko moduak, ez? Baina klabetariko bat iruditzen zaitala prozesu baten moduan ulertu beharko genukela, ez? Eta gero prozesuak dauzkala une ezberdinak eta parte hartze ezberdinak, ez? Eta iruditzen zait hor badaudela ñabardura batzuek eta ikusi dugu Euskara Kontseilukoari baitere noiteko elementu batzuk egiten, sindikatuek modu ezberdinetan baitere plantatu dituzte iradokizun eta kritika edo hausnarketa ezberdinek, nio eta lerdi ez gain, bat egiten dute logiko horretan, Baina egia da, badaudela, ez dakit, prozesu horretan badaudela interbenitzen dituzten elementu edo aktore ezberdinak eta mai ezberdinetan, leku ezberdinetan, heldu leku bat okin beharko lukete. Logika orokorrare baitan, ez? Eta egia da, eta justo zurinek aipatu deu, niretzako basaukon elementu nahiko nobedoso bat, orain dela urte bat egin zeneko ituna edo akordioa alderdin artean, nahiz alderdin artean izan, baina basaukan baitere elementu nobedoso bat, eta zan, sentsibide desberdinetako jende, sektore ezberdinak ordezka ditzaketenak parlamentu baten testu inguruan edo lege proiektu baten testu inguruan, noiteko aurre akordio baten logika emoten zuen. Eta nik uste horrek albietu behar zuen, prozesu horren logikan bestelako, agente ezberdinek baitere, berein ekarpena kritikak eta barrak eitzeko, ez dakit, iturri bat, ez bakarrik, baina iturri bat, ez. Iruditzen zait, justo urte horretan, egon direla momentu ezberdinak, esan dezagun akordio horretako esentziatik asko aldendu direzen elementuak emon direla. Eta uste horrek ez du ez dara bapare lagundu prozesu horretan, baina ikitzaileagoa izan ditezken aktibatzaile horiek baitere sustatze aldera. Eta eztabaidak katramietu dira beste parametro batzuetan. Eta hori iruditzen jazte baitere, badala gogoeta bat. Eta hemen justo Elkarrekin Podemosek uste aipatu duela, nik uste hori baitere erantzunkizuna horretan baita kokatu behar da. Osa, hezkuntzaren proiektu honek dauka, gobernu batek dauko momentu honetan erantzunkizuna, eta hori baitere kudeatu beharko luke, ez? Eta hori baitere tempusoiek neurtu beharko lituzke. Eta gero ja eduki begira, eta ematen paso, porque justo zurinek baita indulako berdina. Niri iruditzen jaztena da, momentu honetan, badaudela baitere prozesu horretan, une oso erabakigarri baten, evidentea, baina ez dana ezer bukatzen ez da, ez? Eta iruditzen zai baitere eztabaidari begira, neurtu behar dugula baitere non eta zelan egiten ditugun hausnarketak, ez? Eta ja, edukitan. Bai, ez, gainera badirudioz Bildarratzek aurkezten zuen, eta esaten zuen, edo ematen zuen aditzera nola alik eta harinen nahi duten zarratu... Bai, de hecho, susaguratzua da, ez? Kontxilua, gobernu kontxilua goizeko 9 zan, eta parlamentura goizeko 9 nahi gatu zaldegea. Ez? Alegia, legerea aprobatu baino, jadanik parlamentuan zegoen, ez? Hori, bueno, badirudi tontakeri bat, ez da tontakeri bat, baina bai erakusten du, nahi duela ahalik eta harinen prozesua eraman, ez? Egia da horren irekitzen dela prozesu parlamentario bat, eta hauek astunak izaten dira, ez? Konparezentziak egon behar dira, emendakinak egon behar dira, ez da bai da parlamentario bat egon behar da. Hemendik prozesu berri honetan, agente sozialak kanpoan gehatzen dira. Eta hau importantia, hau da, puramente prozesu parlamentarioa, legekoa. Egia esan da, bai irakurri dut ituna, eta bai irakurri dut legea, eta aldaketa gutxi da, Horte atxibilduk esaten zuen, aldaketa substantzialak daudela, nik esango nuke oroar muinean ez dagoela. Orduan, bai, esan genezake demokratikoki paktuaren ondoriokoa dela legea. Ikusten badegu adibidez, Esteilak edo Hezkuntza Publikoko Plataformak paktu horri egiten dioten kritikak, hombre, bai, paktuaren ondorioa da, baina agente sozialen kritikak ez dira kontuan hartu, ez? Eta niri hau da, kezkatzen hauena.
Eta hemen ere gero sartzen da alderdi bakoitzak dituen bere kontu elektoralak. Eta egia da, ditugula hauteskunde municipalak, baina aldi berean ere lege honen erdian egongo dira Espainiako hauteskundeak eta lege honen erdian egongo dira Eusko Legebiltzarreko hauteskundeak. Eta ni hemen uste dut, bai batez ere Partido Sozialistak, PSek Espainiara begira dagoela, ez? Eta nik badakit eztabaida oso zaila dela, adibidez, itunpeko eta publikoenen arteko eztabaida eta beka biziki zaila dela, baina ni asko oso kezkatuta nago euskararen eztabaidarekin, ez? Zen hau beste eje batzuk ditu, ez? Eta PSek bere garaian ituna negoziatu zenean hortxe, ez? Eztabaida zen inbertsio linguistikoa edo euskara eje modun ipintzea, eta gero hirugarren bat sartu zuen PSOek bertan, eta da, euskararen presentzan diegia da, ez? Eta orain gaude beste eztabaida batean, ja sikiera ez gaude inbertsio linguistikoaren eztabaidan, baizik eta gaude euskara gutxiago behar degula eskolan. Nik ikasi dut B ereduan, eta urteak eman ditut gero euskaltegian. B2, orain, artikulado hau, B2 planteatzen du. B2 ez da maiona, Osea, egun dakagun proposamena ez du euskalduntzen. Eta ere gehiago, ez du laguntzen euskara datzeko. Eta gogoratu behar dugu, euskara ez dela gaztelera. Euskara ez badela minorizatuta dagoen hizkuntza ofizial bat. Orduan, behar ditu neurri zehatzak. Eta bere situak gaztelaniarekiko justuki ez galtzeko. Eta nire ustez, hemen daukagun egoera da euskararen galeraren aurrean egon gaitezkera. Eta danok dakigu, eskola dela ezinbesteko gunea euskalduntzeko, ez? Eta bai eskola publikoa, bai ikastela, bai kristau eskolak, hori da beste eztabaida bat. Eta nik honekin biziki kezkatuta nago, ez? Baina, B2 maila hori eskatuta ere, zelan bermatzen duzu, maila hori ere, ez, izango dela, ze gaur egun ere batzutan unibertsitatetik irtetzean jartzen du, ez, gero tituluan, ez, honekin euskaraz ikasi baldin baduzu, gero batek jakin barruan, ez, euskaraz zenbat ikasi den. Bai, eta hau, eta egon pasatuko izut, hau legean jartzen du, ez? Legean jartzen du, ez? B2, bukatzen dezunean bigarren hezkuntza, B2 eduki behar duzu. Eta gero asaltzen du. B2 hori akreditatuko du zentro bakoitza. Alegia, ez dago euskarako instituto bat. Eta orduan, ikasle guztia jongo dira B2ko azterketa egitea ofizialki diren estandar batzuetan, baizik eta ni. Eskolateko zuzendaria banaiz, eta esaten dut, hau guztiak euskara maila hori dakate, nahiko, eta jakin badakigu, ez, hori interpretaziorako eta subjektibitaterako atea irekitzen digula. Eta hor bazen kaleko, edo, ez, eraie sozialen eskain nagusiare bazen murgiltze eredua bera txertatzea lege barruan ez dena agertzen. Bai, eta argi dagoena da, niretzako horregaiti baitere, iruditea ez da importantea, uneak eta edukiak nik uste lotzen ditu dela konkretuki horregaitik. Iruditzen zaidana da, lege proiektu bat da, eta lege proiektu horrek jasotzen dituzen elementu batzuek egon daitezke eztabaidagai, daude eztabaidagai, eta beste batzuk ez jasotzak ekartzen duen eztabaida baitere hor dago. Iruditzen zaidana da, momentu honetan baitere, daukaguna da, behintzat, prozesu horren terminoetan, oraindik orain, gauza asko igual, hobetzeko beharra dagoela eta nola artikulatzen den horren ingurukoa, ez. Niri bai iruditzen aztena baitere da, premisa moduan kokatzea, lege honek baitere, eta zurinek apunte egin du, ez, nondik abiatzen garen. Gure realidadea baitere, guztiz, berezia dalako, ez, beste kokaleku batzuetan, eta askotan baitere Katalunia gazin da aipamena, ez, elementu linguistikoa gaitik aipatzen dut, ez, hartzen delako elementu moduan, baina hemen badaude ez ezaguarri batzuk agian, Katalunian ez daudenak, batez ere ereduari begirakoan, ez, ikastetxen ereduari begirakoan, eta horren bai baten eragin bat dauko, ez. Hezkuntza sistema konfigurazio baten bilatzen du. Batez ere gaur egun daukagun errealitatetik. Eta argi dagoena da, hemen daukagun elementu oso lasgarri bat dela, 30 urtako hezkuntza legedi ez berriztatu bat daukagula. Eta hori baitere sama moduan pairatzen ari garela. Daukagun horieteko abia puntua oso, kakautzen artean, bajua dalako norantzak jo beharko genuken aintzat hartuta, ez. Eta gero baitere hor daude bestelako elementu batzuek, ez. Eta ni bat nator neurri baten, zentzu baten adibidez, hizkuntzari begira euskararekiko, momentu honetan daukagun hizkuntza politika eta daukagun hizkuntza legedia, nondik eta ze eguneratze falta daukagun eta ze erronka berriei, ze heltzeko, ze
arkitektura juridiko eskasa bihurtzen ari dan, ez? Horrek gauza guztiak nik uste dut eragiten dute eztabaidan, ez? Bestelako elementu bat eragiei begirakoan iruditzen zait baitere, bueno, ikusteko dau, momentuz adierazpena baino ez da, ikusteko dau gero baitere horrek ze forma hartzen du, eta ze eztabaida eta ze ekarpen egiteko gaitasuna dagoen, baina mai sindikala baitere egiteko, ez, konpromisoa edo gutxerako noiteko asmo bat azaldu da. Eta hor mai batean, hezkuntzan diharduten hainbat sindikatuek, berien kritika baitere eragiteko eta esan dezagun presio edo aldaketa edo bekuntzak egiteko baitere bitarteko izan daiteke, ez? Ni niretzako baitere iruditzen zaidana da nahiko beharrezkoa daukaguna da gaur egun baitere hezkuntza komunitatean orokortasunean, daukagun noiteko, ez dispersioa, esan dezagun. Dispersio esan dut, badagoelako, ez daudelako ikastetxetan proiektu bateratuetako baitere aukera askorik momentu honetan, kalean eta eztabaida sozialan baitere askotan urruntasunetik ikusten dira beste eragile batzuek, eragin zuzena daukienak bai, baina beste hainbat jendek ez, hain garrantzitsua den legedi batekiko, ez? Eta nik uste dut prozesu horren baitan gogoetatu beharko genuke. Nik hau aipatzen ari naz, batez ere, iruditzen zaidelako eztabaidak ze kokalekuan eta zelako elementuen gainean baitere moten dugune aintzat hartzeko, ez? Eta gero, eta azkeneko elementu bat, ez? Niretzako hor bai daude, eta aitortzen dut, legedi atzokoa ez dut guztiz ondo irakurriz, ez dut eukine astirik, baina ez esan edut, baina egia dalako baitere, nik uste dut, nondik gentozen ikusita baitere, definizio batzuk baitere badaude askoz ere zehatzagoak direzenak, ez? Eta iruditzen ez hori baitere, bada borrokatzeko helduleku bat, ez? Jarriko dut adibide bat, eta nik uste dut importantea dela, eta dela kudeaketari dagokionean, ez? Kudeaketa zentralista batetik abiatzen gara, errealidadea hori dalako, Madrilek egin izan duena, Gasteizek egin izan du eta berproduzitu du hezkuntzaren kudeaketarekiko, ikastetxeak askotan oso menpeko eta oso, ez dakit ez, eskumen eta gaitasun gitxigaz eukin izan ditu, eta errealidadeak baitere ezberdinak direla aintzat hartuta, uste dut autonomi hori sustatzea eta betik gorako logikan eta noraiteko tokikotasun horri baitere aintzat hartzen dituen kudeaketa baterantz hurbiltzea garrantzitsua litzateke, eta iruditzen zait baitere hor badagola bestelako elementu bat, aurrera begirako horretan hezkuntza sistema beraren noraiteko eraldaketarako bide bat izan daitekena. Baina galdetu behar dioguna hezkuntza komunitateari, eta ni horren parte naz, guraso nazen einien ere, horretarako baitere zelako aktiboak izan ditzakegun, ez? Eta hor nik uste dut badukagula asko esateko. Eta dira, orain gitxi izan da azken matrikulazioa ere ez, eta hor ikusi genuen nolako arautza sortu den berriz ere. Eta hor ere ez, euskaraz aritu garela, segregazioaz, doakotasunaz, publiko azkenan ez baude ere oso lotuta euren artean puntu hauek hor ere duda asko mai gaineratu dira. Bueno, nik uste oso argi dela, oso argi ikusten dela legean, ez? Bisare printzipal daude, publikoa eta ez publikoa. Ez publiko horretan, alegia, kontzertatu ez da gauza bera, eta esan behar da, kristau eskola edo ikastolan, ni argi dakat horretan, eta uste badaudela alderdi batzuk xaku berdinean sartzen ari direnak, eta nire ustez ez da, baina gira direla oroar itunpekoak, eta eskola publikoa, ez? Eta lege honetan, bien arteko oreka bat bermatzen da, krisi demografiko baten aurrean gaudenean. Alegia, eskolak itxi beharko dira, umea jaiotzen ari ez direlako. Hau, errealidade bada. Kau, hemen dagoen galdera da, ze eskolak itziko ditugun. Kau, eta hemen eskola publikoaren aldeko defentzako plataformak, argi eta garbi esaten dute, eskola publikoa bermatuta egon behar da. Gero, hemen dago beste eztabaida bada, eta da, eskola publikoa Espainiaren menpe dagoen enean, euskalduntzeko espazio bat da, ez, egia da, ikastolak izugarrizko niretzako lanketa bat egin dutela, eta egiten dutela egunero hezkuntza sistema propio bat erakeitzeko, baina egia da, liberean ere, ikastoletara, ez duela edo norrek joateko aukera. Beraz, komplexua da, oso gaia, ez? Nik uste dut
jendea ez, barkai da zue. Alderdi batzuk simplifikatzen ari direla, ez, eta da, dikotomia publiko versus privatu, dikotomia baino asko saiagoa da gaia, ez. Honek ez du ezan nahi, gaiari, ez diogun nik heldu behar merezi duen seriotasunez, ez? Eta neri hau da biziki beldurra ematen didana, ez? Eskola publikoa, doakoa bermatu behar dugu, bai, ala bai, hau ez dago, eztabaidagarri hezkuntza eskubide bat dalako, eta eskubideak bermatu egin behar diralako, baina ere, heldu behar diogu gai honi, jakinda zein da gure errealidadearen konplexutasuna, ez? Eta nik uste dut hori, itunean egiteko aukera bazegoen, ez? Eta aukera hori uste dut galdu dela. Momentuntan, eztabaida ez da soziala, eztabaida da parlamentarioa. Eta ben, maioriak eta minoriak dare. Eta errealidadea da, gobernua, EAJ eta PSrekin batea, gehiengo absolutua dakatela. Orduan, aurrera atera nahi badute, aterako dute. Ez dago besterik, ez dute behar EH Bildu, ez dute behar Elkarrekin Podemos, eta ez dute behar Alderdi Popularra. Momentuntan, egia da, EH Bilduk bere aldea atera dela, eta seguramente emendakinak aurkeztuko dituela, Podemos kanpoan dago eta PP kanpoan dago, baina gora ezagun, alderdi EAJak ez du behar oposizioak lege hau ateratzeko, ez? Orduan, nik uste jokoan dagoena da, justuki, konplexidade horri heldu nahi diogun ala ez. Eta uste dut, ez dugula heltzen ari. Tamalez. Eta azteko beste titular batzuei begira jarriko gara orain, bueno, agian Gernikara joan berentzu, baina lehenxeago une batez ez, alderdi ez hitz egiten gabiltzala eta aurretiaz etxebizitzaz ere ez, inoiz aritu izan garen honetan titularrik iritsi zaigu, izan ere ez gaur zen onartzekoa, dagoeneko onartu ez da, hemen barruan egon da, ordu tarte batzutan anulatuta egoten nahi zentzu horretan, badakit hemendik irakurtzeko astia izan dela. Bai, bueno, jakin izan dugu ez, alderdi EAJak, bueno, eta PDK kasu hontan, Juntsek, aurrera, osea, kontra ingo dula etxebizitzaren legearekin, benaz bi bloke daukegu, aldekoak eta kontrakoak, abstentzia ez daukagu, ez? Bueno, etxebizitza berriz ere ez hezkuntza bezala eskubide bat da, ez? Errealidade bada, eta hemen etxebizitzarekin negozio bat badago, eta hau, errealidade bada, osea, daukagu lege bat negozio hori topatzea saiatzen dula, baina negozioaren inguruko topaketaz hitz egiten ari da, eta ez eskubideaz. Hori niri ja ematen dit zerpentsatzera, ez? Egia da, alderdi EAJak argita garbi esaten duela, kompetentzien kontuengatik ez eman duela, baina ere ez da kapasa izan oso ondo azaltzeko non dagoen kompetentzia horren kontra. Orduan nik uste berreatzean egia esan dan ez dagoela kompetentzien argudioa, baizik eta jabegoen inguruko eztabaida, ez? Eta nik uste bai EAJari eta PDKtik gustatzen ez zaioena da jabegoari limite batzuk ipintzen direla. Ni eskertiarra izan da uste dut gainean limite horiek ez diren nahikoak, osea, izugarri, baina uste benetan horren atzean jabegoaren inguruko eztabaida bat dagoela eta argudio bat dagoela, ez? Izan ere, eztabaidarako asko ematen ari da, eta hor bada kontua zer jartzen den erdigunean, etxebizitza legeaz hitz egiten gabiltzanean. Eta kontuan hartuta, zurinek aipantatu den moduan, hemen badaude, ez dakit ez, jendarte moduan, herri moduan, erronka batzuk eta problematika batzuek eragin zuzen bat daukila jendartearen zati handi bateri, eta beraz, politika egon barko litzateke horreri nobiteko soluzio, aliketa bateratu justo berdinzaleago baten bidea egiteko, ez dakit ez, behikula izatea ez. Eta gainera, azterketa soziologiko guztiek baitere adierazten nahi dute, etxebizitzaren preokupazioa areagotzen ari dela, batez ere gune urbanoetan, sektore batzuei begira, eta barra. Orduan, evidentemente, hor eztabaida bat badago, eta eztabaida sozial horretan, nolabait ere, forma juridiko motea aldera, hor interes asko elkar txoke egiten dute, eta ez jendarteren interes komunen araberakoa. PNV-ek edo EAJ kasu honetan, eta Katalaneko eskumako alderdi batzu baitere, nahiko gatz edo zail daukate baitere azaltzeko baitere, zein dan behien justifikazio politiko edo parlamentario horrelako jokaia eukiteko, ez? Zesko bat egiten nahi du. Osa, ez da bai da nahiko kontrakotasunetik adierazten ari du. Eta gainera,
EAJ momentu honetan baitere badauka bestelako kontraesan bat horrekiko, eta dala, bere momentuan EAen egin zen eskuntza, etxebizitza legediren kontua baitere aurka alkartu zen, eta gainera baliatu zuen argudio moduan zergatik kompetentziaren inguruko talka bat aurkitzen ari zen, nahiko kafkianoa. Orduen, ikustu da baitere, bat egiten dut, zurinik aipatu duenan, sustraian edo sakonean ez dagoela, adierazpen horien noiteko logika, basik, eta benetan atzean dagoen interesak, Eta historiko hartzen badegu, eta gira da, egun daitekela kompetentzien inguruko eztabaida eta guazen egiterare, baina liberean ere EAen behintzat baditugu etxe bizitza kudeatzeko hainbat kompetentzia zehatzak. Harin ez adibidez pentsatzen, turismoko etxe bizitzen kudeak eta hori munizipioak ordenatzen bitartez kudeatu dezakete, eta dakaguna da, arazo larri badakagula, harin ez pentsatzen adibidez Donostin, turismoko etxe bizitzekin orduan. Kompetentziak egon daitezke, arazo bat egon daiteke, baina gero hemen dakagun etxe bizitzen politikan ikusten ari garena da, justuki jaben aldeko politika municipalistak egiten ari direla eta ez eskubidearen aldekoa. Beraz, hori nik uste dut ez indartzen duela justuki benetako argudio hori ez dela kompetentzien inguruan, baizik eta jabegoen eta askatasun faltzu horren inguruan, ez? Eta gero, gure realidadea egokitu behar dugu, eta nolabait ere, gure ordezkari politikoek gure realidade horri begira, ez? Eta gaur egun, Euskal Herrian, EAen bereziki, dauden alokairu sozialen faltak, dagoen etxebizitza publikoen boltzak, oso urria dira, eta dira, Estatu Espainiarraren baitan dauden bakunetarikoak. Orduen, errealidadea da, noiteko politika publikoa erako bitartekoa ez dela jartzen, eta gainera indartu nahi da izaera pribatori loturikoa. Eta horren maila baten ekartzen nahi duen testu ingurain konplexu honetan, eta ekartzen nahi duen egoera oso kezkagarria da. Eta alderdiek nolabait ere indartu beharko luketen, berein politika publikoa, eta gero nola testu inguru honetan, nola intervenitzera esaten ni joan, baina gutxienez nola tasatu egoera hori. Eta horrekiko horrelako jarrera borobil bat aurkezten nik uste nahiko kezkarra dela. Nekin da, bukatzen dut leheno eskuntza legea zitzen genuen, eta eduki begira aparte hauteskundei beratzen genien, eta hemen nik uste gauza bera gertatzen ari dela, ikusten ari gara EAJ Madrilen arazo bat edo konfrontazio puntu bat hartu duela PSOE-rekin, aldi berean Euskal Herria EAen bentsat elkarrekin gobernatzen dute, eta nik azken boladan bai egia da, Anduezan ikusten ari naizela, konfrontazio, ez dakit performatiboa den edo ez, hori jaz benetako eztabaida da, eta ikusiko dugu hauteskundeak eta gero ze puntura arte EAJ eta PSOEren arteko gobernuak revalidatzen diren edo bez, baina bai diskurtsiboki edo estetikoki bai ikusten ari naiz, Anduezak egiten ari dela EAen, Unidas Podemosek, Espainian egiten ari dan gauza bera da, eta da konfrontatzea gobernuarrean, eta gu ezberdinak gea, eta hori nik usteet, ez dakitzen olako inkestak, barne inkestak dituzten, baina nik usteet estrategia elektoral baten barruan dela, gogora dezagun zein izan dan, Idoia Mendiaren jarrera, batzutan nekan zalantzaea PSOEkoa zen, edo EAJkoa zen, eta Anduezaren jarrera, oso ezberdina izanen ari da. Ikusi dugu hezkuntza legearekin, etxe bizitza legearekin, eta ikusi dugu Gernikako urte urrenarekin. Hiru esate aldera, ez? Neko ikua da, PSRenean, hauteskundako hurbiltzen direnean, PNV-ren gandik bereizteko noeteko keinuak edo adierazpenak edo posizioak eukita. Elektoratari begira, ez? Gernika aipatu duzula, ez? Bertan ere ikusi dugu protagonismoa, ez? Hartu gura izan duela Eneko Anduezak bera, gero horre badugu ez Bolainosen adierazpena, nola Gernika memoria leku izango den, ez? Memoria demokratikoaren legearen lehenbiziko, herria horixe izango dela, ez dakit titular hau nola iritzi diezuen ez, izan ere prentxan hori da gailendu zaiguna. Bai, nik Gernikatik nator, ez, justo gaineratzo nahiko egun intensoa izan zelako, eta egia da, nahiko esanguratsua bihurtzen zaigu, ez, berez, 86 urte gero, gobernu ordezkari batzuen etorrera bere baitan ja notizia izateak eta zenbaiteko ez egoera sortarazten duen. Dinot, guretzako ez, badakigulako sarralida bizi duen, baina Espainiako begiradatik baitere, memoria demokratikoa eta demokrazioen terminoetan neurtu beharreko elementua izan beharko litzateke. Pero bueno,
Eta gero bigarrenik, apurtxu bat, egia da, eta atzo baitere konexioan sartu ginen, aipatu genuen, aitortza eta pausu bat izan daiteke, baina argi dagoena da, une honetan, ez dakit ez, esaten denaren artean eta egiten denaren arteko nobaiteko logikak sari erantzuten dioten, ez? Eta argi dagoena da, Bolaños ministroak ez zuela inongo bestelako aitortza gehiagorik egin, bere simbolikoki bere egoteaz haratago, eta gero bigarrenik, batez ere, erantzunkizunaren kontuan baitere, badauka asko esateko gobernu gisa, ez? Eta ni behintzat iruditzen jaztena da, horrelako testu inguru batean eta horrelako egoera batean, eztabaida, benetazko eztabaida hiltzeko baitere beharra badaukagula, ez? Eta horrek niote, bere torrerarekin baitere nik uste dut apurtxu bet parsalizatu direzela eztabaida, baina, Justu Landerrek esaten zuen, egiten ez dena edo esaten ez dena ere badela memorian parte. Bai, egia da, atzoko gune arraroa izan zela beste urren batzuekin ikusita. Normalean, nik uste horrelako egunetan daudela bi klabe, eta bada presentziak eta ausentziak, alegia nor dauka protagonismoa, eta gero ze diskurtsoa daukagu gainean, ez? Eta ikusi genuen protagonismoa behintzat mediatikoa, ez zutela biktimak izan, ez zuela herria izan, eta hori esaguratzua da, ez? Memoria lantzen duen jendea oso argi ezaten du, ez? Biktimak beti, eta komunidadea beti protagonismoa eraman behar du. Protagonismorik entzen diogunean, memoriari egiten diogu mina, eta nik uste dut hori ikusi genuela. Eta gero, bigarren galdera da, nork izan zuen protagonismoa, ez? Eta nik uste dut oroar, hortxe Espainiako gobernuak izan zuela protagonismoa, inkluso esan nuke Euskal instituzioek protagonismo gutxi izan zutela, Bolañosek etorri zan, baina ez bakarrikan Bolaños oso protagonismo importantea izan zuen Denis Itzasok eta Andueza, legia Partido Sozialistak, eta gero, hirugarren hanka izan da, zein da diskurtsoa. Eta ni honekin oso larrituta nago, ez? Zen, hemen bai herriak eta bai AJak eta bai gobernuak barkamena eskatzen zioten gobernuari, ni barkamenaren kontrakoa naiz, aitortu behar dut ez barkamena uste dualako oso kontu kristaua eta judio kristaua dela, baina bai uste dut eskatu behar zaiola gobernuari aitortza. Ez, eta barkamena baino, ez? Erantzukizunaren jarrera, hori niretzako politikoagoa da judio-kristagoa baina topatu genuena zan, ez zela etorria etorpena, baina eskiz hori, baizik eta biktima bezala agertu zala estatua, eta esan zula ez gu gara errepublikaren oinordekoak, eta aldi berean lore sorta zeraman Espainiako errepublikaren bandera, ez? Ez, Bolañosen lore sorta hori Espainiako bandera da, eta niri mingarria iruditzen zait esatea, ez, errepublikaren oinordekoa gara egun Espainian monarkia bat dakagunan, ez? Insulto bat bezala iruditzen zait, ez? Ulertu dezaket estrategikoki ez dutela barkamena eskatu nahi, niri aukera galera bat iruditzen zait, baina ulertu dezaket kalkulu elektoralak, baina ja, biktima bezala uikatzea. Non eta Gernikan dakagun errealitatea dakaguna, iruditzen zait, insulto bat biktimentzako, herrientzako eta memoria egiten duen jendeentzako, eta baita ere, errepublikaren aldeko mugimenduari, ez? Bai, gogorra izan nahi zizkatu. Bereiztu nahiko nuke, niote arlo instituzionaletik igual baitere barkamenen kontu egin da, adibidez, herriko jende asko eta gaueko 9:30 kandelen manifestazioan ez zeuden horiek, egia aitortza eta reparazioa eskatzen zen, eta batez ere hor badaude etxekolan asko, ez? Ez luzatzagatik, baina besteak beste, egiari begirako benetako ikerketa eta dauden dokumentazioen irekiera baitere, erantzunkizun politiko instituzionala badaukalako Bolañosek, konkretuki gainera memoria demokratikoen arduradunean, ez? Eta hori egiteko inongo borondaterik ez daukalarik, ez? Hori aintzat hartuta, niri iruditzen jazten nahiko, eta justo zurinek aipatu den hildotik, iruditzen zain nahiko interesgarria dela ari horri heltzea, ez? Eta hor zan lehenengoz esatera, Gernika bombardeketaren oiteko erantzunkizun politikoa ez duela gaurko gobernua, hori izan zen, etorri aurretik esan zuena, eta gero bertan esan zuena zen, orduko Errepublikako gobernuaren oiteko oinordekoa zara, bai? Orduen, eztabaida horretan,
ados nago zurinek esan duen eri, ez luzatzeagaitik. Nik aipamen bat nahiko nuke, eta gainera zurinek gazteiztarra izanik, eta gu martxoak hiru elkartea gonbidatu genuela esanik, nik uste dut oso esanguratsu dalako, porque diot, ez gara sartuko debate historiko-historizistetan bererekin, baina gutxin esan dezakeguna da, 76-77ko gobernu horretako oinordikoa ziur zarela. Bueno, pues 1976an erailtzen dituzten gobernu horrek erail zuen langileri baten ordezkari politiko historikoak pasen dituzten bertan. Areri esen izkioke hitz batzuk esan beharko? Esen nioke egia aitortza eta reparazio terminetan pausurik egon beharko Gernikan? Ba, horrekin, bai ez daukagula eztabaidari. Dinot, beste eztabaida baitere sartuko nintzateke, baina gutxinez horrekin, ez? Eta egia da, hor gaian geratzen da, simbolismoa, bonote falta, eta batez ere horren atzean dagoen noiteko, bidean, ez? Alandare, gube baiten ikustut, kagotzen artean, abilak izan behar garela eta ulertu baitere, elementu batzu baitere, Euskal Herritik baitere, berenganatzeko moduan egon beharko liatezkela, ez? Keinuak baitere adierazgarriak dira, oso adierazgarriena dana da, adibidez, ez? Espainiar banderarekin joatea, kanposantura hori egitera, eta nik uste dut baitere, erantzunkizunak hartzeko eta eskatzeko baitere, bideak egon daitezke gaurtik ere, Gernika bihartik ere, bada, zer lan, ez? Bai, ez nahi aipatu zu ez, nola Landerrek martxoaren 3 elkartetik, ez, basina jo zuen, baina egitarau zabala izan da ez, memoria elkarte ezberdinek elkarlanean antolatutakoa, eta horbestak beste ez, justu azoko egunean kokatzea Pablo Gonzalezen bikotekidea batetik ez, leku batean sirena ematen, eta bestean justu martxoaren 3 elkarteak hor bintzat badu ez, herri gisa. Bai, nik uste dut, eta pixkat aldenduko naiz bakarrik Gernikatik. Ez uste dut Euskal Herrian izugarrizko importantzia dauka talde memorialistek egindako lana. Nira martxakiruekin harreman handia eduket eta oso politia da egiten den lana, ez bakarrikan, elgetan ere izugarrizko lana. Eta hau positiboa da, baina normalen horrelako gauzak, herritik sortzen dira instituziotik, falta bat daudelako, ez? Ni bai uste dut autonomi hori ezinbestekoa dela, baina ere batzutan gaizki bizitzen zen zergatik sortzen dira horrelako elkarteak, normalean impunidade baten ondoriozko artikulazio beharra dagoelako, eta impunidadean danerik eskatzen nauena bereziki. Importantia da gainera, eta netzako oso polita dara ikustea nola oso ezberdinak diren elkarteak, ez, Gernika edo martxoak 3, ez aizpatzen diran, zen hori ere memoria erakitzeko ezinbestekoa da, baina ere reparaziorako, ez? Reparazioa da, ezinbestekoa da, beti esaten du ez, aitortza orandikan tamalez ez dago, edo dagoenean, eta ez zari naiz bakarrekan bentsantzen herrikan, orain dela gutxi hemen etxe honetan ere, bai honetan Zabaltzaren inguruan egon ginen hitz egiten, ez, aitortza gutxi, ez errepikatzeko bermeak, igual Gernikaren kasuan badaukagu berme hori, baina kasu askotan eta askotan ez dakagu bermenik, eta erreparazioa, ez? Eta nik uste dut azken boladan ere erreparazioa herritik etortzen ari dela, eta hori oso positiboa dela, eta nik uste dut zoriontzekoa dela, eta izugarrizko eskultzabaltasunez zein da, baina etortza erreparazioa eta ez gertatzaren bermeak instituzioen ardura da, eta hau esan behar da. Eta ardura hori ez dator. Gainera oraindik ere ez korapilatu egiten dute gehiago, eta aipatuzu Zabaltza, baina ikusi genuen gero jarraian ez Arantzarirekin gertatu zen guztia, ez? Balioan jarri beharrean, asustatu eta... Bai, eta batez ere zelako errelatuak inposatu edo esarri nahi direnen logikan baitere, ez? Eta argi dagoena da, impulso herritarrez egiten direzen aurrera pausuak, etengabe, ez? Eteteko asmo politiko bategaz sustatzen, ebaiten dira, ez? Eta hori ere, eta hori importantia da saltzea zen, aditueko sondoa saltzen dute, ez? Zuk impunidade horren logikan zaudenean, eta itortza egiten ez dezunean, rebiktimizatzen dezu. Eta oso importantia da saltzea, ez? Eta ari naiz adibidez pentsatzen Zabaltzaren kasuan, ez? Zuk ikusten dezunean Zabaltzaren kasuan edo Zabaltzaren heriotzan responsable bat ez goraipatzen denean, familiari eragiten dion hori, berriz min hori, berriz bizitzea, rebiktimizatzea, ez? Eta hori eragina dauka, ez bakarrikan familian, eta oso importantea da, baizik eta gizartearen trauma kolektiboan.
Zeren trauma, generazioz, belaunaldi, pasatzen da, eta hori demokraziaren kalitatean ondorea daka. Adibidez, baina hortik tiratuta adibidez, oso esanguratsua da, justo bat egiten dutelako, Zunik aipatu direnekin, gu adibidez, herritik sustatutako egitarau horreien barruan, egon gara besteak beste, Oiana Goiriena egon zan, Pablo Gonzálezen kasua hitz egiteko, eta egon izan zan baitere Kabakasen gaia eta justo horri buruz hitz egiten ari ginen, egon izan dire emakume represaliatuen inguruko lanketak. Hau da, benetan, memoriaren ikuspegitik hamarkadetan emondiako aurpegi ezberdinak, seguramente askoz igual, zentralide gutxiago edo dalako hartu izan dituztenak, momentu honetan, herri auspotik baitere bultzatzen ari direla, eta horiek aitortza instituzional izateko noiteko lanketa beti nahi da, eta aitortza instituzional horrek egin beharko lukena da, herritik egiten den horregi noiteko bidea eta balioa emoteaz. Eta ikusten ari garena da guztiz kontrako norabide baten, egiten den jokabideak esartzen ari direla. Eta gainera, bueltatzen garela noitere, eztabaida edo estadio batzuetara eta marko batzuetara, zeinetan, galdetu beharko nioke gureri, eta honen gandik nork ateratzen du etekina edo nork irabazten duen, ze horretaz gaude hitz egiten. Irabazi galtzaileen logikan jartzen garenean edo jarri nahi gaituztenean markoan, nork irabazten du orduen webguneak arantzadi kolokan jartzen dugunean. Nor dago irabazten? Euskal Herria dago irabazten arantzadiren lan zientifiko guztia urtetan hamarketa egindako eta gero benetan gure herria dago irabazten horren ondorioz? Galdetu beharko nioke, hemen iztu gogora hemen oso gertu dagoela. Galdetu beharko nioke nor da horren irabazle ez. Eta benetan eztabaida benetan besterako ez dakit, kutsu bat hartzen dute, eta bestelako garrantzi bat hartzen dute. Ez dela bakarrik memoriaz, eta ez da bakarrik, ez dakit, gai konkretuari buruz. Da benetan, hemen, herri honek edaukan noiteko garatzeko eta askatzeko bide horretan, etengabeko, esarpenak jasotzeko jokabide hori elikatzeak zelako arrizko sortazten dituen. Bainera arantzatitaz hitz egiten gabiltzanean, ez dakit, arkeologia kontu eta hor bai atratzen dugula pina eta jartzen dugula, jaurlaritzak berak, baina etorkizuna ez parkatu, antzinako gauzak, edo orain dela asko gertatutakoak, izan behar dira, ez da Kristo aurrekoak, pina jartzeko bestela. Bai, eta nik uste, memorian lan egiten dugunok, eta urteak daramaguna egiten beti esaten dugu gauza bat, eta da, memoria sortu eta araiki behar da, memoria ez da neutrala, eta neutraltasuna ez da existitzen, eta memoria mina egiten du. Eta prest egon behar gara mina hori, ez bakarrikan aitortzeko, baizik eta gorpusteko. Eta ni badaukatzen zaz, Euskal Herrian eta Arantzari egin gertatu dana, ez dela kasualidadia, Euskal Herrian ez da egon bake prozesu formal bat. Ez dira egon egiazko batzordeak, ez? Ni Kolombiako egia batzordea segitu nuen, eta eztabaida hori da atzo gainea... Bere dirazpena oso esanguretsu zen. Egi batzorde hauetan, biktima batzuk eta beste batzuk, maigaine berdinean ipintzen diran, eta bata besteari bere sufrimenduak kontatzen dizkio. Eta ez bakarrik sufrimenduak, aurpegiratzen dira gauzak, eta aurpegiratu behar ditugu, eta bata besteari esan behar nire sufrimenduaz dure baino handiagoa da. Eta hortako dago egi batzorre bat esatuguna, bai, lasai, konta iguzu, esaiguzu, guazen aurpegiratzea, eta gero informe batean esaten dugu, hauek dira ditugun sufrimendu guztiak. Hori egin ez badegu zer gertatzen da, informe txikiak sortzen direnean, entitate serioak indakoak, Arantzadi, orduan sartzen gara galtzaileen eta garailearen borrokan, eta relato, eta ez zait bat ere gustatzen, errelatoaren borrokan. Baina hori gertatzen da, benetan apostu instituzional politiko bat egon ez dalako. Ez da normala, zuk ikusten dezu Guatemala, ikusten dezu Kolombia. Oie, hor izugarrizko gerra bat egon da. Biziki larria izan dena. Eta hauek kapasak izan dira elkarri ikusteko, eta hauek ez gara kapasak izango zikea ezberdinak. Eurentzako baliogarriak izan diren nazioarteko estandarrak, guretzako ez dira balio. Hau, badauka kutsu politiko bat, orduan nik uste dut eskulzabalak izan behar garela, elkarri begiratu behar garela, eta garbi esan behar degula, herri honetan
sufrimenduak anitzak dira, eta guztez ulergarria da zure sufrimendua zu sentitzea bestea baino handiagoa, guztiz ulergarria da, baina hori ez du egiten sufrimenduak ez direnik aitortu behar, ez? Orduan, bueno, arazo asko dago, eta nik uste larria dela gertatzenaren dan historia, eta beak izaten zuen kontura, ez? Euskal Herria da galtzen duena, eta herritarrok gara galtzen degunak. Irakasgaiak hartzeko, adibidez atzo justo Kolonbiako eieren batzordekoak eta Argentinakoak egon ziren Gernika serietan, eta izan ziren adierazpenik esanguratsuenak, esan dezagun, ez? Benetan, atzean zegoen egindako lana eta egindako konplexutasun eta zailtasun guztien gainetik egindako lanaren ondorio, gainera, norbera baitere ez, ari maz korputzez baitere ez, gehitu izan delaren adierazle, emozio hori baitere jasotzen dalako, eta irakasgai asko eskaintzen dizkigulako beste gainontzeko baitere haien gandik ikesteko, ez? Eta noriteko loturak, konexioak, komunean ditugun elementuak baitere elkartzeko, ez? Eta nik uste horretarako izan behar da memoriaren leku, Gernika, besteak beste, ez? Hori da benetan memoria lekua, ez? Eta hori elikatzeko baitere, arpin asko, begirada asko, eta pentsamendu eta sufrimendu asko, ez? Jarri behar dira erdigunean, bestela ez da posible ere ikitzea, ez? Eta hor dauz nik uste dut gure benetako erronkak, ez? Arriskua da, ez, elementu gutxi horiek hartu, bakoitzak erabili nahi duen bezala, ez, Arantzai moduan ez hor jartzen zen azkenean mahai gainean hauteskunde hoin testuinguru batean gaudela, ez, ez dakita jotako hau hauek ditugu, Euskal Herria Bilduko hauek, eta guazen ikustera ez nola egin. Eta ondoria da, gaur egun, lehen udal batzuk batzekuten memoriaren aldeko web bat, eztabaidatu dezakegu, betu daiteke, baina emaitza zer da, gaur egun ez daudela memoriaren inguruko weba, alegia ez dagoela memoriarik. Gaur egun, Erandioko kutsadoren ondorioz ere ziren bi pertsonek ez daukatela berien memoriarik, berien herrian, hori da emaitza ez. Eta nik eronik gogoeta bat, imaginatzen dut aurreko astean baitera egun gozinetan ninguren hitz egiten, baina iruditzen azten nahiko interesgarria, nahiko, adierazgarria, gure herria nahiko polarizatua dago, egon da, gatazkak asko egon dira eta baude, eta maila batean horrek herri txiki batean konplexotasun handi bat sortaraz izan du. Ez ditugu egitura askorik gure herria ordezkatzen dituztenak, eta ditugunak horren noiteko zerbitzu egiten dutenak ze txarto zaintzen ditugun. Eta ze begirun eskasa eskaintzen digun. Eta ni adibidez, memoriaren ikuspegi guztiotatik hitz egitez haratago, Arantzadi bezalako elkarte bat horrela zaintzea, herri gisa, nik uste dut zer pentsatzen molko zigun. Eta gero, ja, sartzen gara benetako eztabaidetan, badakit, baina horrelako asko ditugu. Euskal Herria aintzat hartzen dutenak, lan bat ditutenak Euskal Herritik Euskal Herrira, termino zientifikoetan, akademikoetan, profesionaletan, standard internazionalak bere gainean hartzen dituenak eta herri honin zerbitzura jartzen dituenak, herritar askoren parte hartzea, profesional asko sustatzen dituenak, horrelako asko ditugu herri honetan. Horrela tratatzeko. Baina ikusi da nola eman nahi zitzaion erabilpen politikoak berak ez duela herrian, jendartean ez duela izan benetako eraginik, ez dut uste bozkarik aldatuko den justu, Arantzadiri kritika egitearren. Ikusiko du, nik zalantzak ditut, baina egia da, horrelako gauzak, dana erabiltzen da elektoralki, hezkuntza legea ikusi gu, edozein gauza, baina ikusten batzutan alderdiak ez dutela neurtzen, gero hori zenolako ondoriak ekarrezak hirian, eta ez dut bakarrikan memoriaren inguruan, bentsatzen, ari nahiz pentsatzen adibidez bere momentuan Marotok egintzun kalku elektoralaz Gasteizen, eta nola botasun momentu horretan biziki arrazista izan zen titular bat elektoralki, neurriak egin ditula, eta gaur egun pairatzen ari gara gasteiztarrok horren ondorioa. Gaur egun diskurtzo odiozko diskurtzoiek gure hirian daude, kristalizatua, Orduan, nik hemendik beti bidaltzen diet, zuke euki ezakezula zure programa elektorala, zuke euki zula inkluso, egon zaitezkela web hauen kontra, eta hori izan daiteke demokratikoa, baina eztabaida politikoa beti balore etiko minimo batzuetatik ahalbidetu behar da, da nik uste dut argi esan behar dut, hauteskundeetan dana ez du balio.
Dana, dana ez du balio, ez du balio memoriaren kontraitea, ez du balio biktimen kontraitea, ez du balio emakumen kontraitea, den ikusi ditugu adibidez oso diskurtso LGTB-fobikoak, arrazitak, igual Euskal Herrian eskoz, baina Espainian ikusten ari gara adibidez bai ala bai legearekin sortu dan iskanbila emakumen kontra egiten duna, orduan, uste dut, tentzioa jitzi behar dela, eta benetan konfrontazio izan behar dela ideologiko demokratikoa, ez? Eta ideologiko horretan konfrontazio osoa, eta guazen konfrontatzea ere, nik uste interesgarria dela, eta kafeteroak garen entzat asko gustatzen zaigu, baina beti ez zoru etiko deitu dien horren baitan, ez? Horre ere bada adibide bat, Osakidetzaren hueltan, Gotzone Sagarduik herrian eskariei gezurretan ari zaretela esatarekin, ez? Hortxe, parlamentari bat, esan ez herriari gezurretan zabiltzate, eta listo, eta horrekin argudiatu, esaten denean desmantelatzen ari da Osakidetza, eta hor jartzen dira pila bat zerari den gertatzen, eta ez hori gezurra da, eta listo, eta hori da geure maila politikoa. Bai, eta nik uste dut, eta hortik, ni bat nator, aipatzen dauzunekin, eta iruditzen jazte askotan gu ere, eta neurri baten egia da, herrio berezia dalako eta berezitua dalako, baina askotan baitere ez garain beste jabetzen gure eztabaida sozial, politiko, kulturaletan, edo ideologikoetan, zemotako eraginak ditugun, eta askotan edaten dugu gehiegi, oso gertu ditugun eztabaida maila eta kutsu eta izaeretatik, ez. Eta iruditzen izai baitere, beste aldarte bat, eukimarko genukela, beste maila bat, beste ikuskera bat, ez? Eta eztabaida, zuri negaz bat induten, eztabaida politiko, estrategiko danalakoa behar beste, ze hori gainera onuragarria da, baina neurri batean baitere gauza batzu baitere, ez? Ikusita baitere, gu herri zatitua gara, zapaldua gara, eta neurri batean baitere Euskal Herria ordezkatzen duen, ez da hezkuntza legediarekin beste aipatu genezaken, Euskal Herria ordezkatzen duen edo Euskal Herria aintzat hartzen duen batzen gaituen horieteko elementu gutxi daukagu, eta jakin barko genituzke ez zaintzen bakarrik kutxa baten sartuta, baizik eta jartzen herritarren eta herriaren zerbitzura. Eta hor maila batean ikustot beste aldarte bat, beste begirada bat, beste maila bat beharko litzateke, klase politikotik bereziki. Baina aipatu dugu, hezkuntza bera, etxebizitza bera, osasungintza bera, badira justu baina danak ataka oso larrian une honetan. Ekonomia ere, ez nik uste azken boladan ere atera dan, inkluso ingurumena. Ez ni badaukat sentsazioa, azken boladan, Espainiako espektakulo ohitura hori, Euskal Herrira ekarri dela, eta egia da Euskal Herriko legebiltzarra biziki aspergarria dela, eta batxutan Euskal politika aspergarria dela, eta kafeteroak garenak askotan esaten dugu, pixkat, baina gauza bada saltza ukitzea, eta beste gauza bada espektakulo horren baitan ondorio larriak pairaetzea, orduan, nik uste horri heldu behar dugu. Ni badaukatzen zazioa, adibidez Aranzadiko kontuarekin, klase politikoa ez duela maila eduki, baina gizartea bai. Badaukatzen zazioa, gizartean justuki, zentzu horretan, edo gai honetan beste kontu batean gaudela, beste mai batean gaudela. Nik bai ikusten dut, bat egia da, polarizatuta gaudela, eta denbora gutxi pasa da eta bere jartzen armatua iragarri zuenetik, badirudi jendez du, 10 urteia, bueno, gatazka armatuak, termino historikotan oso denbora gutxi, hemen sufrimendu handiko gatazka bizi izan dugu, gatazka hori gainea ez da, gatazka armatua bukatu da, baina gatazka politikoa ere oraindikan badabi, eta ni badaukatzen zazioan, gizartean entzuten garela bata besteari, eta biktimak elkarren artean egoten dira, eta ikusi izan ditu esperientziaketako biktimak eta dispertzeko biktimak elkarren artean egonda, orduan, ni zentzu horretan esperantza pitxin bat daukat gehiago gizartetik etortzen ari diren kontuetaz, instituzioek eta batzutan alderdiak daukaten mailetaz, nik behintzatu alan ikusten dut. Esaten diate lasterrukatu behar dugula, beraz beste gai bat atera, eta hor katraminatu baino lehen, mila esker biei gaur gurekin izatearren, eta orain laster eguneko albistekin gara bueltan. Bentura dut izena, abizenik ez zaizki bat ere gustatzen, beti
aitaren abizenak direlako, orduan Bentura badaukat sorte handi bat izen honekin eta Benturarekin nahiko. Sortu, jaio nintzen hemen Iruñean, Errotxapea auzoan, Txantrean bizi naiz, eta nik uste txikitatik hori gustatzen zitzaidan antzerkia egitea, bestea, idaztea, hitza izan zen hasieratik nire baliabide politena edo indartsuena. Ni Oier Zuniga naiz, iruindarra, eta antzerkiaren munduan eta irudien munduan ibiltzen naiz ez, bi mundu horietan. Esan dezagun, antzerkia, aktore, ikusentzunezkoetan eta marrasten eta pinturan eta eremu horietan. Kaixo denoi, Pisi Musika zaleok, Jokin eta Iñaki 6 urtekoa gara, eta gure bideoklip berria, Neoizko kaleetan, ikustera animatzen zaituztegu denoi. Animo denok! Agor! Atzean somatzen ditut izkutuan begira